azpiegitura honetan, orain egin den obra honetan, 620.000 euro sartu ditugu, Foru Aldundi bezala, inbertsio hori handia izanik ere oso ondo aplikatua izan da eta onuragarria da gu guztiontzako, eta nik uste dut, azkenean gure partetik behintzat egiten dugula apustu bat, sektorearen alde eta sektorearen profesionalizazioaren alde. Gu nahi duguna da, jende gazteak baita ere edukitzea bere ibilbidea garbi, nekazaritzan eta abeltzaintzan sartzen denean, ikusi dezala bere bizimodu propio eta bere familiarena modu duin batean aurrera ateratzeko profesionalki baldintza dauzkala, eta horretarako profesionalizazio hori aurrera ateratzeko da azpiegitura hau besteak beste. Niretzako hori azpimarratzea oso garrantzitsua da, hain zuzen ere sektore badagoelako, ganadua badalako, baina batik bat garrantzitsuena pertsona direlako, eta pertsonen alde egiten dugulako guk egunero lan. Askotan Gipuzkoan aipatzen dugu berrikuntza eta lotzen diogu konzeptu hori batik bat industriari. Eta nik esango nuke gainontzeko sektoreetan eta lehen sektorean ere berrikuntza oso importantea dela, hain zuzen ere bere eta zu guztion etorkizuna biziraupen hori bermatzeko. Gu guztiok bizirauteko ezinbesteko dugu egunean egotea, inbertsioak egitea, berrikuntza jardutea eta nik uste dut horrekin lortuko duguna izango dela gu guztio nahi duguna. Eta da, Gipuzkoa orekatu bat eta lehen sektore horrek etorkizuna edukitzea hemendik ere hurrengo urteetan eta espero ezagun hurrengo mendeetara ere begira.